non bertan taldia da, burua eskonetetzen, eta asimilatzen ingauenakin, eta baitxa da, direktiba eta presidentia eta hurrengo denboralitako gauza prestatzen dabitz, lan asko dugu aurretik, baina hori, oin bertan, laizterrazikoa ere berriz entrenamentuakin, baina oin bertan pixkate, aste pare bat deskantzuakin. Nik argi nauken urte hau izen bizala igotzeko urtia bai, jokalari oso ona dauko, kalidadian aldetik eta egiza aldetik bai. Eta ustaia aldera gatu nintzen Jokin Bazkezekin, izen dela nire bigarren entrenatzailea, eta orduan ni dauketen baliabideak ninbolatzen oso ondo taldia eramaten, eta bera daukon tekniko-taktiko kontzeptuak imanik argi nauken urtia izan bizala igotzekoa, beste urtietan gertu ibili gare beti, eta orduan nik argi nauken nire helburuari zala. Gakua, ezagote moderuan, azkenean konexio egon auki dugu jokalari eta entrenatzaileen artean, eta nik uste Gaku hori izen dela, guk hasiratik plantautza hauen ezin zan gure helburua, eta gurekin etorri dira ados, gurekin fandie denpora ganean, bide igualatik fangare, eta Gaku hori izen da, gurekin konfio dago eta guk jokalari xakein, eta hor egon da, konplizio hortan egon da Gakua. Zangotik bi momentu izan dira apurat zaiak, denborale hasieran, sistema berri bat ekarri gauen, Jokinek eta nik, eta implantatzia kostau gintzen, eta hasierako hilabetia esango nagoen, egon zen tensio pixkat jokalari xai, ikuste zaion jokalari xak sistema ondo zauela, baina eskatze duzkun gehiago, eta horre pixkat eurak gurekin sinestia horre kostazan pixkat, baina gero jadan afanda oso rodauta, eta hori. Eta gero beste puntu bat izen da egon dela, bigarren buelta hasiera aldian, eukibauen partido bat, eta eukibauen sanzionatu batzuk, lesionatuak, eta 3-4 partidorako, jokalari oso garrantzitsuak, eta hor pixkat Jokintani berbaitzen, eta pentsago nizelik ezala momentu zail bat, eta izan guztiz kontrakua. Beste jokalari batzuk pauso bat aurrera eman zabien, eta ikusi gauen zelako plantilla dukogun, eta negatiboa izen zanak gero positibo bihurtu zen. Horreko lehenbora aldian gauza asko aldatu die. Lehenengo eta behin Jokin etorri da nerekin, eta horri izen da aldaketa ondisa. Euki gauen harremana esan dut moderuan jokalariak eta entrenatzaileekin izen da guztiz kontrako, izen da oso ona, familia moderuan izan gara, eta orduan hori izan da. Eta gero ikuste gauen jokalariak zaukien kualidadiakin eta sistema aldatu izala, eta gehiago landu gauela klarauak itxen uno kontra una bandan, eta sistema azkenean horra oinarritu dugu. Hori ikusi dugu joku bat politxa, hori beti lortu gure helburu izan da beti bandan edo beti lortzia bat-bateko askor bandan, eta politxa izan da ikusteko hori, izan da joku askarra, beti gure zen identitatea izaten dana beti izan da presionatzea aurrian, gogor, eta orduan izan da oso dinamiko jokua, eta gol asko sartu dugu, eta kontran gutxi, orduan politxa izan da ikusteko salien dago. Nostasuna, esan dutzen moduan, gizarluan junto garen 16 jokalari, gero gonda juvenilako igo die, entrenatzaileak, delegatuak, ingauen hor konexio familia hori izen da, nik hori aipatuko nauen, batez hori izen dela, ez dakit, ni horrein gatuko nintzen. Hori izen da, apurrat, igual, kostabakuna gixen, temporada jarrikitzen nahiko azkar aurrian lider, eta astero presio hori irabazin bizala, eta bastante matxako du Jokinek eta nik hortan, eta egisa da, jokalariak ez diela atzera bota, aurrera pasua mundaue, eta ondo hartu daubiela presio hori. Baina bai izen da, gogorra izen da, psikologikamente hori eruatia zaila izen da. Ez dakit, buruan bi partido, bate da Tolosalan aurkan Tolosan, fanginela bai lehenengo bueltan. Fanginela, bi irukan biso, lesionauak, sanzionauak,
Eta ginen talde, itxuran, konpetitzeko ona, baina Tolosala lider zoen momentu hortan, eta saia. Eta egin gauen kriston partido, irabazin gauenan, eta hori zen punto bat, de inflexion zen dana. Eta gero beste bat, hemen etxian otxartanen aurka, kriston partido ditzen, aukera pila bat, ez gauen sartzen gola, eta ez dakitan 10 segundu faltan, botazen gure portera Jimik baloi bat, eta Liza de bolea, bum, eskuadratik. Eta izen zen 10 segundu faltan, eta irabazin gauen. Hori izen zen beste partido bat, markau euskuna. Gisa han idan, han ez gauen jolastu guen araian, eta kantxa txiki bat, labandu itxezaben, garradia oso gainean zauen, eta lehen zatitxa hona ingauen. Irabazter, nasakortan resultaba, baina usto bigora irabazten fanginela, eta bigarren zatitxa izan desastre bat, eurak di ekipo gogorra, rokosua, onak die, kalidadea ona daukie, pibot badauki oso ona, eta bigarren zatitxan ez gauen jakin ondo gestionatzen taldia, eta izan desastre bat. Eta etxian, esan izen berdina, etxian domina hobin gauen, eurak atzian sartu ziren, eta ez gauen sartu gure golaukerak, eta gure aukerak sartu zen barrura, eta hori, atzian enterrauta, eta dauki pigo bat oso ona, eta hori izan eren baliabidea. Urten kontran, pigotekin jolastu, eta partidu horregakin, bai. Nik ikasi dut asko, nik tekniko-taktikamente beti urte asko nahi entrenatzen, eta ez dut euki igual laguntzaile moduan jokin moduko pertsona bat, orduan aurten ikasi dut asko, tekniko-taktikamente basabat ikasi dut. Berak daukon kontzeptua nik enauken, azkenian urte asko nahi eta beste areto futboletatik nator, eta orduan hori ikasi dut, eta gero hori. Ni dokete beste, ez dakit, virtude batzuko, gisa mailan ekipo ondo eramaten dut, uste dut, eta berak bere kontzeptuakin tekniko-taktiko horrekin talde hona indo. Pizkat pasau dela da bakea apur bat, hori izen da urte gogorra psikologikamente eta esango notzun bakia, helburua zen bai idaztia liga eta ikotzia. Eta izen da apura bakia, lana ondo indo, lortu do, eta apur bat, hori izen da apur bat. Ez dakit, nik uste dut montarten dako politxa dela eta interesantia dela egotia bigarren mailan, apur bat arrasaten izilikari referentia eta mutil eta neska gaztiak eta guregan hurbildu jolasteko, ikusi gauza ondo itzen gabitzela, eta hortan klubak asko irabaziko da. Esan gure dau lana ondo itzen gabitzela direktiban eta gero ekipo bezala nik uste dut fitxaje pare bat itzen gauen eta dano jarraitzen gauen, porque deskartiak ez batzuk esan dago ez daula jarraituko, eta fitxajeren bat datorren, eta nik uste dut daukogunakin mantentzeko asmua dauela. Gogorra izango da, baina nik uste dut helburua hori zen bidana mantentzia. Errixentako asko, porque gu fangoare Valentzia jolasten, Zaragozara, Madril ingurura, ez dakit Segovian dagoen beste talden bat, edo azkenean arrasate herrixan izena mapanko kokatuko daue, eta hori arrasten dako politxe izango da, eta ona. Eta gertzen dut moduan, azkenean areto futbola izan da beti kirol bat apura minoritarixua, futbola, saskibaloia, eta ikustitxa gentiak gauzak ondo india, aukeri dagoela areto futbola behor goizan egotia, uste dut animako diela mutildan eska gaztiak tortera ona. Nik esan hotzien, azkeneko partiduan, inoaren txarlia, geratzeko apur bat, politxa da astenzua, igoeria, bigarren be maila igotzia, baina pizka geratzia, gizarluan, eki gauen harremana, ingauen familizia, eta geratzia horrekin, hemendiko alde 10 urtera kalian juntau, eta ez dakitzu, komentau, ze moduz, hau, lo otro, eta azkenean igual igo gauela eta bigarren began egon gala igual astu itxen zara, baina gero gentiakin azkenean hori eruaten doz, hori izan otzian eruateko.